www.radiogoccia.info. Necesitamos ya un sistema de cuidados público, un sistema donde no vayamos con miedo a trabajar, un sistema blindado frente a intereses capitalistas y partidistas, un sistema que garantice condiciones laborales dignas y elimine radicalmente la brecha de género. Denok eduki dugu eta edukiko dugu zaindu beharra, osea zainduak izateko beharra. Eta orduan pentsa genezak gizarte honek bermatu beharko lukeela zaintza publikoa, universala eta doakoa. Ordea, hemen ikusten duguna, sistema honetan ikusten duguna da, finantziazio publikoa egonda ere, enpresa pribatuei eta putre funtsei ematen zaiela zaintza hauen kudeaketa. Enpresa hauek bere buruan dutena da etekina, da aurreztea, da optimizazioa, eta kontzeptu kapitalista guzti hauek bizitzaren aurka doaz, eskubideen aurka doaz, eta horregatik exigitzen dugu esku pribatu hauek zaintza sektoretik aldentzea. Eta horregatik seinalatzen diogu Nafar gobernuari esanez postura politiko hartu dezan zaintzak bere gain hartzeko eta publifikatzeko. Bitartean, bestela gertatuko dena da, orain gertatzen ari dira, langileen prekarizazioa, 1.000 eurora iristen ez diren soldatak, 1.800 euroko jornada anuala, atxeden aldi bat bakarrik asteburu batetakoa hilabetean, eta honek horrela jarraituko du Nafar gobernuak eta administrazio publikoak ez baldin badute hau aldatzen. Eta aldaketa honetan baitan ikusten dugu beharrezkoa dela lehenengo hitzarmen kolektibo bat sinatzea Nafarroan zaintzen sektorean. Ciao, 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 ciao.